gazte eta alduei esker, Euskal Herriko pertsonaia mitologikoen antzezmena ikusi ahalko dugu, baita eurei buruzko kontairak entzun ere, gure Olentzeroren historia hobeto ulertu ahal izateko. Eta marido mikirekin biziren pertsonaia bat. Nik umei jauste zaizkien. Hortzak hartzen ditut eta oparitxo bat usten die. Badatoz hanpantzaren aranak.
ezta? Arratsaldeon guztioi. Aurten bai, aurten Olentzero eta Mari Domingi ekitaldea plazan ospatu dezakegu. Kalea berreskuratu dugu, eta horregatik oso pozik gaude. Joan den urtean, badakizue, Jaialai frontoian ospatu genuen eta oso ondo atera zen, baina gaur berezia da. Orduan, oso pozik gaude. Bigarrenik esker beroenak eman behar dizkiegu, Olentzero eta Mari Domingi antzezlana posible egiten duzuen guztioi. Mesedez, txalo bero bat, Olentzeroren, Mari Domingi, pertsonaje guztiei, eta ere zenide guztiei, ze etxeetan aitak, amak, aititek eta mamak denek laguntzen dute dana prest egoteko eta dana ondo ateratzeko. Decía que este año, arratsaldeon guztioi, tenemos la suerte por fin de volver a celebrar en la calle, en la plaza, en el sitio propio donde nos visitan Olentzero y Mari Domingi. El año pasado fue especial dentro del frontón Jaialai, pero este año la noche vuelve a recuperar la magia que siempre tiene la noche de Olentzero y de Mari Domingi en Plencia. Por eso tenemos que dar las gracias más fuertes a todos y cada uno de los personajes que componéis el Equitaldi, desde la narratzaile hasta el último de los personajes, Mari Domingi, Olentzero, y también a todas las familias, a todas las aitas, amas, aitites y amamas que ayudan desde casa para que todo esté listo en el último momento. Siempre falta un traje que coser, un complemento que comprar y ahí están todos para ayudar. Así que milla esker guztioi. Por último, un recuerdo en estos días tan especiales porque siempre nos falta alguien en casa, en nuestras familias. Bueno, que recordamos en voz alta y eso nos reconforta y nos ayuda a tenerles presentes. Y nada más que desearos a todos, pues Gabon zoriontsuak, urte berrion, que disfrutéis a tope estos días, merezi duguta, eta antzerki lana gozatuz eta disfrutatu. Mila esker guztioi, Gabon! Begira nortzuk ditudan nirekin, galtzagoriak! Hauek ere Olentzero eta Mari Domingirekin bizi dira, eta opariak prestatzen laguntzen diete. Oso langileak dira, baina batzuetan bihurri samarrak ere.
beharko dizuet, baina zunitza eman beharko didazu, ados? Goazen orduan zutu. Polit batean, herri zoragarria sortu zen. Herri horrek baso ederrak eta itsaso urdina zeuzkan. Garai hartan, lurrak, urak, suak eta haizeak bata bestearen aurka borrokatzen ematen zituzten egunak. Beti bakarrik eta goibel zegoen. Baina behin, olatuek Eskoziatik printzesa ederra ekarri zuten goren kostaldera.
suzko tirita itxuraz edo odeiak arrastaka daramatzan salde itxuraz ere ager daiteke. Maria Ikosa Bizkaiko Anboto mendian bizi da. Sugar eta sobrinak bere morroiak dira. Marik bi seme ditu, Mikelatz eta Tarrabi. Atarrabik ontasuna adierazten du, eta Mikelatzek aldiz gaizkia. Gentilekin batera hartzainak bizi ziren eta gaur egun bezala egunak ematen zituzten nepian, euren ardiakin batera. Begira nor dagoen hartzainekin batera? Basajaun da! Badakizuen nor den Basajaun? Basajaun basoetako jauna da. Oso indartsua
eta ile luzeruna. Baina begira nor dago? Tartalo da! Tartalo begi bakarreko gizonik txuzi bat omen zen. Altzulo batean basoa bizizena, mendiz inguratuta. Esaten dute, ardiak eta bizakiak janez elikatzen zela. Seguruenik gure artzainak jateko asmoz etorri dela. Lamiak edo itsaslamiak oso emakume ederrak ziren. Lamiak erreka zuloetan egoten ziren urrezko orraziarekin ila orrazten zuten. Eta ahateakak zituzten. Artzainak lamiaz maite mintzen ziren, baina benetako emakumeak ez direla jakitean artzainak maite minez hiltzen ziren. Diotenez, hortzabarraren mutur bakoitzean lamia bat dago ila orrazten. Eta guzkiak lamiaren adatzean jotzen duenean, sortzen da hortzadarra.
basoetan beste andre misteriotsu batzuk ere bizi ziren, sorginak. Sorginak Mariren leizitako neskameak ziren. Gauerdian boteretsu bihurtzen ziren, eta goizaldean oilarra kukuruku jotzean, sorginek indarra galtzen zuten.
lepoa estalita zenamaten eta itxura beldurgarria zuten. Oso indartsuak eta ausartak ziren arren, apur bat kokoloak ere baziren. Begira, monjeak momotxorrak pozoitu nahian dabiltza. Euskaldunok lotura estua eduki dugu itsasoarekin, eta gure arrantzaleak izan ziren itsasbidaio luzeak egin zituzten lehenengotarikoak. Euskaldunon artean ohitura denez, eguneroko lanetik kirola eta folklorea jaio ziren, eta horrela jaio zen besteak beste Lekeitioko kaizarraka dantza.
oso pertsonaia altzua jaio da, kismisenekoa. Hemendik aurrera, gure trikuharrietan eta basoetan bizi beharko gara. Baina gure pertsonaiek ez zioten olentzerori kasu handirik egin. Eta dantzan jarraitu zuten. Bertan ikazten bihurtu zen, eta gentik izateari utzi zion. Baina gure olentzero arrazoi zeukan eta gertaera ikaragarria bizi izan zuten.
harrapatu zituen. Momotxorro gudariak lo zeuden, monjeek pozoitu zituztelako, eta horregatik ezin izan zituzten txordinak askatu, baina ezustean, sorgin batek ihes egitea lortu zuen, bere izena Mari Domingi zen, eta Euskal Herriko pertsonaia guztien bezala ez zuen olentzero sinistu. Baina soldadu eta monjen eskuetatik sorgin batzuk askatzea lortu zuen, eta denen batera momotxorroak esnatzeko edabea egin zuten. Sorginek momotxorroen laguntza behar zutelako momentu hartan. Eta zorginak askatzera joan ziren. Borroka hori irabazi ostean, momotxorroek euren adarrak erabili zituzten gure lurretako herrietara dei egiteko. Eta Oiz, Sollube, Kaneko Gorta, Olitza eta Gorbeia mendien totoretatik egin zuten. Harrez gero, mendi horiei Bosineroak edo Deiadar mendiak esaten zaie. Momotxorroen deiari erantzunez, zanpantzarrik etorri ziren eta haranak joz arrisku guztiak usatu zituzten.
gerbei, monjeak, elementuak, olatuak, printzesa, olentzero, maridomingi, arkoteko arraun taldea, dantzariak, soinu arduradunak, argiztapen arduradunak,